Kaixo, ondo elikatu, entzun eta zaindu. Elikadura emozionala. Zatik hasten gara gai honekin. Dakulako goze mota desberdinak bederatzi, gozea eta nekea, gozea eta egarria, eta gozea eta asperdura nahaztu itendia. Dakun bizi ritmo honekin, askotan ez gara konturaketan egixetan zer dakun. Goze fizikua dan, ero goze emozionala dan. Honetaz aritu gara. Bia egunetako tailer bat izan da, eta entzuten ikastia norberak ze goze motan dakon. Goze mota honetan galdeketan dutzuet zerren goze zaien. Zati daku emozioak, daku jarrerak. Eta janan aurrekaldian, tonalidade desberdinak hartzen daue emozio horrek. Askotan jaten du haserretik, beste batzutan jaten du tristuratik. O posetipe baizaleke. Zerren goze zara esaten gareni, esaten dotzutenian, goze fiziko bat ez da, goze emozional bada. Goze emozional horrek, azpixan emozio badako. Derrepentea jaiten da. Kapritxosua da. Ez da konformaiten goze fizikoa da nia mouan, ogiziku zati batekin, sagar batekin, ero sopa batekin. Goze emozionala derrepentekua da eta kapritxo horrek dia normalian gozo gauzak ero nahasketak. Zelako importantia dan ezauketan hastia norbera. Zatikola azetu ingo ginen. Konturatu bigara ez dauela goze bat bakarrik ideala dana. Goze emozional horrek pista pile bat emuten dozku. Agian estreseuta zauz, agian nekia dakozu. Agian, ekarten dozun tuper hori guardian, ez da nahikoa ero proteina bat faltaxako. Goazen aztertzera. Urdaila guretzako onarpena da. Urdailak onartu iken dau jana, ero ez dago onartzen. Testuriak garrantzia dako. Nola mastekatzen duen janariak garrantzia dako. Eta urdaila egon bida prest hori jasoteko. Ez dauenian prest, nerviosa nahuelako, estresotan nahuelako, buelta inja dau, eta tanek kalte iken dozt. Hernia de hiato, digestio txarrak, aiziak, horti datoz. Goziak eskala badako. Egoneke oso goze, ero oso ase. Zelako importantia dan, tartien eotia. Ez oso goze, ez oso ase. Zati bestela, jatordutara, baskai horretara, afai horretara fango naiz ansiedadiekin. Azkar jangot, gutxi mastikauta. Eta horre gero, efektu negatiboa dako, zertan? Luan, deskantzuan. Gorputzak behar dau, jakitia zer dabilen pasatzen gure murmuinian. Klabia da zer jaten dun. Estresauta ezeoteko o estresautakunian zerrineken hori orekaketako. Lo faltia da, preparaiken du lotarako gorputza, afaixa zainketan du, kortisolarik esau kaso, melatonina ilaunketa esau, igoten, afaixa izan bida harina, afaixa izan bida da teknologia kulinario batzuk erabilbitu erresak, kremak eta sopak hobeto. Eta gero esango neben, badakizu ze janek ikin dotzun kalte emozionalki eta estreseuta ez egoteko? Beste datu bat, zelako importantia dan autozeintza eta ongizatia. Zelako importantia dan zer jaten dut, zeinekin jaten dut, nola banaketan duten janaria, zerrikin duten ondo duteko fiziko eta emozionalki. Eta gure murmuinak elikadura behar dau. Behar dau ondo oxigenatu, landu du arnasketak, landu du erlajazinua, landu du murmuina elikatzeko janariak. Horrein artian dau, oxigenazinua egokisa, uraren garrantzia, ura erateko moduak, gogoratu salda, infusio, fruta, landu du proteina nekua eramatia gure tuperrak. Eta proteina horrek gure tuperrak osatu dunean, egongo da arrautzia, egongo da bi arrautza, egongo da arraina, egongo da oilaskua, egongo dia lentejak.
Proteina nahikoa ez dakonien gure murmuinak arratzaldian pikau iten dut. Eta gero kulpable geizki sentitzen naiz. O digestio txarra dakot. Behar dau, koipia, baina koipia kalidadekua. Ta zer dau hor, frutu lehorrak, gogoratzen, tuperrien zerrekarri bigebein ero ordu tartetarako frutu lehor horrek, frutasikuak, asixak, arrain urdinak bitu. Eta bukaketan fateko platerak eruango dut kolore asko, testura interesantiak. Zatik estresak, asarriak behar dau mastekatu, behar dau txikitu, eta gure masaileko gihar guztixak asko mugitu. Zelako importantia dan azukar apurtxo bat eruatia, baina azukarra ez azkarra, azukar geldua, ogixa, patatia, moniatua. Platerak ondo orekatuta balin badauz, tuper osasuntxua balin badaku, patxaraz jaten bu, zainjuta zer gabizen ikusten eta entzuten jaten duen bitartian, gure elikadura kontzientia da, eta gure emozioak egongo dira asetuta. Entzun gorputza, entzun emozioak. Emongotzu, pista asko, zerren faltia dakozu, zerren gozia dakozu. Eskerrik asko.